bai etxien beti. Gerran dara martxagoen dute, bera bakarrik dute komeiak itxotzu zen. Ez nire igualatan honek Navarro txapel gorrin zuen eta pagau ez, nahi zuen goten da. Gero, abarra bat eta beste kapitein bat ero hemen etxie zelan libre sartu zakazan horkuek. Abarreino mendiola gero horkuek. Oien, hilari batzuk finien soldadak dauren dirua, eta beste batzuk dirua. Eta zehara zen dute, horrek segidu neuzena Navarro eta horrek Navarron ama da horrek da bera Navarro da dontzu eta joia ziru eta ez duela moetan, nekabe, nezu moetan da. Digarra ze haite eta goizien bestiok entzun, da zerau, bakatu, Navarro bat da, besti kapitea alferezar horretako ze eta tenga, dirugar egitor zinak, bueltain jainegeti eta bestiek abarrik edo zeak kobrau, da haiteki bezen piritu, komo ezan dizek zen. Gero, pasakan, dana txartoitia, zegin da, horre txerringo hundi bat, orduko seriako hundi, ontako alturako txerringa zara hor bestadin nintzen, ganauk eta horrauk egin zen, da txerringi hori estorbun beti, horrek zeak horren San Kristauen koinetuek, maineiko txipion entzut kantera, eta horre lapurretan degiketan ziren euren zeakaz, da txerringo hundi bat eta jos, atarte, paso-pasoen egitxoan da, nekaben, dezin ez egin da. Egun baten ez zua, ajuntamentotik bieldu entregetako bere gauzak ez dizena. Gura ito bakarrik barrez, hemen zegin da, ez txegur zen, zinaz maute, beltat ez, eta zertzeko, amenazakaz, da. Bueno, egun baten, joan nik itxoit zertaz, eta txerringie, karri dut, txertzuk eta zuet, dizaki urregoko eguneako raute zapaitzen txerringie. Nago bantxe?